Crowdlending Bizkaia gure lurraldeko enpresentzako maileguen finantzaketa kolektiboko sistema publikoa da. Bizkaiko Foru Aldundiak sustatzen du. CNMV arautu eta ikuskatzen du. Crowdlending Bizkaiak Bizkaiko pertsona finantzatzaileak eta enpresa proiektuak konektatzen ditu euneko eunean bermatutako maileguen bidez. Eragiketa bakoitzean honako hauek parte hartzen dute. Proiektuak garatzeko finantzaketa eskatzen duen enpresa. Dirua maileguan ematen duen pertsona fisiko edo juridikoa. Eta elkarrekiko berme baltzua, EBB. Baltzurrek eragiketa euneko eunean bermatzen du, kapitala eta interesak ziurtatzeko. Crowdlending Bizkaia gutxieneko ibilbidea duten lurraldeko enpresei zuzenduta dago. Proiektu berritzaileak edo gizarte eragineko proiektuak garatu ditzaten. Proiektu bat finantzatu nahi baduzu, prozesua erraza da. Lehenengo eta behin, online plataforman erregistratzen zara eta finantzaketa eskatzen duten enpresak kontsultatzen dituzu. Bigarrenik, eragiketaren informazioa aztertzen duzu. Zenbatekoa, epea eta baldintzak. Ondoren, zure profila osatzen duzu. Zure diruzorroa sortu edo kargatzen duzu eta 500 eurotik aurrera finantzatu ahal duzu. Finantzaketaren helburua lortu ondoren, mailegua formalizatzen da eta enpresak dirua jasotzen du. 3 hilekoko ordainketak kobratzen dituzu bestelako izapiderik egin beharrik gabe. Kapitala eta interesak ziurtatzen dituen euneko bermearekin. Eragiketek errentagarritasun hau eskaintzen dute. Euriborra 3 hilabetez, gehi euneko 1,75. Kapitalaren eta interesen ordainketak 3 hilean behin egiten dira. Maileguen epeak 1 eta 5 urte bitartekoak dira. Eta hori guztia, inolako arriskurik gabe, dirua maileguan ematen dutenentzat. EBB batek euneko eunean bermatzen du. Crowdfunding Bizkaia. Zu bezalako pertsonen mailegu kolektiboak gure enpresak finantzatzeko.